garrantzitsua salbatuta, bazirudien salkapenak iraultza handia izan barzuela, baina azkenean salbatzea lortu izan dezue eta gaur lider jarri zea. Nola jundaguna? Bueno, esan haize asko zeon eta burua hotz mantendu behar genuen. Eta esan jendeak erakutsi goraka gu baino hobeto daola. Baina guk bai gure baza jolastu iteu. Eta azkenean meta baino lentxo harrapatzea lortu iteu. Eta txispa hoi ateratzen jakin dugu esprinen liderran aurretik iteko. Alvarez, Muñoz eta Gomez jundirenean, zer zenekaten buruan, ze denborat handia ireki dute. Tropela ez da inoiz oso urrun egon, baina burua hotz mantentzea zaila zen hor. Bai, azkenen ikusita zen nivel daun, guk gure ritmoa hartu dugu eta alik eta azkarren iotzen saiatu behar, eta hori izan da gure helburua. Biharkori begira, etapa nagusian, eta denbora berdinarekin, eta ekor igotzaile hobeagoa dela jakinda, zer espera duzu? Bueno, esan oso irekita dago sailkapen nagusia, baina disfrutatzeko etorria, eta bakoitzak bere baza jokatuko ditu, guk gurea jokatuko ditu eta abertzea teatzea. Zorionak. Eskerrik asko.